Segi garazi. Bestaldera, eskubara. Fuerte, fuerte. Epa, ¿cuántos están? Pasatu hori. Venga. Turba mi ahorita. Vale. Venga, bai. Venga, garazi, segi. Venga, hortik, Uxue, gora. Venga, Uxue, gora. Venga, Uxue, eman. Ipini potentzia gehiago barbadozu. Venga, Uxue. Oso, ondo. Mantendu horreka. Oso, Uxue. Hortxe Uxue, segi hor. Venga, eutzi Uxue. Eutzi. Hori. Venga, oso ondo. Venga, segi beruz Uxue. Ondo garazi. Segi horrela. Venga, kontrola bicicleta. Venga, segi garazi. Venga, hori da. Venga, sartu garazi. Hori da, venga, segi. Eman fuerte. Hori da garazi. Vale, kontuz, vale? Venga. Venga, garazi, kontrola. Hori da, segi hortik Uxue, oso ondo Uxue, mundial, oso ondo garazi zundo bai. Venga, oso ondo. Hori da, oso ondo. Segi hor. Venga, hori da, pasatu zuen hori. Oina mana eskartelaregi, Venga, lokatza pasatu, garazi, pasatu. Venga, hori. Txapelgol. Segi garazi. Horri atzera, garazi. Jauzi naiz. Ondo na. Arrien gatik. Ondo na, Apurra, zikin ja? Bai. Venga, segi. Ya hemos bajado por arriba de acá. Venga, ahora sí, ya son. Vamos ahora sí. Vale, Uxue, seguio. Eskerrera. Uxue, eskerrera. Bai, segi. Baka
bakarrik atzeko frenoa, Venga, segi garazi. Ondo zue. Ondo. Venga, apa txapelduna. Segi zue, segi. Erreka bidea da. Askatu frenoa, askatu pixka frenoa. Aska pasatzeko. Venga zue, gora. Bagatoz. Venga, garazi, segi. Ondo, garazi, segi. Venga, zue, segi. Venga, segio. Venga, ipurdi atzera. Eman pedalari, garazi, eman pedalari. Venga, hori da, zue. Hori da, venga, garazi. Hau txapeldu. Venga, zue. Venga, eutxi hor frenua, ipurdi atzera. Venga, garazi, kontuz, oso ondo, garazi. Venga, segi. Hau txapeldu. Eskerrera. Bai. Bajatuko gara. Venga, epinik goma. Eta hango bidetik bajatuko gara. Ipurdi atzera. Venga, xue, bota ipurdi atzera. Hobe lehenengo garazi. Venga, ya. Venga, garazi, sube bai. Hori da. Venga, hortzik, erditik. Wow. Oso ondo, neskak. Atzeko frenoa bakarrik, bale? Opa, txapeldunak. Ondo usue. Ondo garazi. Hori garazi, joder. Venga, hortik, eskumatik usue, oso ondo. Atzeko frenoa bakarrik, bale? Aurrekoa ez. Venga, usue. Wow, ondo. Hori. Bale, usue. Hoi, kurru horretan eskumara joan bazara, bale? Dakazu saltotxo bat, askatu frenoa, pasatu eta gero frenatu. Eskumatik, bere erruberatik. Venga. Segi usue. Ondo. Venga, bakotu burua. Wow, que guapo. Zeka usikota. Venga, segi. Venga, garazi, oso ondo. Hori da. Venga, garazi. Astiro, eraman biziketa astiro. Hori da. Eskerrera, garazi, eskerrera. Hori da. Aurrekoa pixka bat frenatzeko, baina gure zelarregi ez. Oso ondo, zue. Oso ondo, garazi. Segi. Apa, txapelduna. Oso ondo, garazi, segio. Segio. Ondo, garazi, bai, ondo. Oso ondo, tia. Txapeldu batu zarete. Segi usue, ya bukatzen gabitetaz. Oso ondo, usue, segi, segi. Venga, hanga gora. Zure atzetik noa, usue. Venga, usue. Oso ondo, mundial. Venga, segi, hori da, usue. Segi usue. Venga, garazi, oso ondo. Wow, txapelduna. Segi horrezi guzti. Segi, hori aldapagora dakego, bale? Aldatu, aldapagora, garazi. Venga. Aldatu, garazi. Venga, garazi. Lasai.
Galaxi. Zoragarri. Mua, ya está, pasatu da bide txarra, venga. Egi, asfaltoa da. Venga. Kuxe polita. Venga. Venga. Esto se me vale. Venga, ven a la pagoda de la casa. Corre ahora, sube, a ver si. Venga. Venga, ahora, y escalera. Sartu hortik. Venga, seguio. Hori da. Venga, lokatza hor, eman fuerte. Venga, ciclocross. Escarrera, hori da. Segi. Falta camilla, eh? Venga, salte hori, oso ondo. Nire lehenko! Obviamente. ¿Cuánto se Galaxi? Me da agua puta. Oye, ¿qué calor era? Venga, Galaxi! Sí! Azer! Hotza, badakit hotza da, abuela. A ver, beste aldea, Galaxi.